Askok irudipena du poli naizela talirain. Askok irudipena du poli naizela talirain. Hain ederrain bere zenbait euren begirik banu. Hain ederrain bere zenbait euren begirik banu. Askok irudipena du egin dio dala gaurbe. Askok irudipena du egin dio dala gaurbe. Arro bizitzari aurre baizertaz arrotu banu. Arro bizitzari aurre baizertaz arrotu banu. Barruz mamu zerristan ura gabezi. Barruz mamu zerristan ura gabezi. Zu ez baizarain berezi, askok irudipena du. Zu ez baizarain berezi, askok irudipena du. La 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 la. La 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 la. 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 Automatiko ziatak. Hogin eskazo dute, oso posible da, baten bati, oskola batek eroitzea, estroputziteak mobilitateako ezin dago. Baten batek, ez, posible da, gertatu daiteke. Orduan ez gara suko. Emanariña, aire, kama! Alzaire! Bateko maitasun historioak, ganbara ertzean emandako musuak, haiek bai ziren onak eta betikoak, betirako irauten zuelako shoak, ez dute zer usirik gaur egungoak, haizeak eramandako maitasun hitzak, diruak elkartzen dituen naufragoak, itxasoak banatzen dituen bizitza. Hortza, Maria Belén eta Izue, bestetik Aidan eta Bide, Horte bakarrera. Maria Belén eta Izue, auto txikiua moztu, arriskatu, baina Aidan eta seguro ziotik. Erabaki manik eguerrik amanik zirela, baina hasia zure animatzen, Ero amaien entzako josteko gogo ginen behatu. Amaitzetik gertu, lehenengo hortze hau. Izue eta Maria Belén hauetik emateu.
Minutu bat eta 4 segundo, minutu bat eta 6 berriz Aiderrek eta Leirek. Garazietatik batetik, Alaiz eta Sara bestetik, frontzan hauek ere. Gero demako garaien, pagoa egitiko dute, baina horreingorako pagoa edo platanoarekin. Bueno, kiroldu, ez berrik ezobatzea ere ondo etortzen darako. Eta ni bintzat, behin ere zerra horri endu gabean nahi, teknikak ez du derecho ematen. Zurezak ere, etenkare teknikarik egin egin hori eskuratu nahi. Abantxe, minutu amazazki segundutan, amaio egin dute euren kortea Garazirik atilik. Ez zerbait, esan beharko deu. Eta, aitanen eta ikuak. Ide aurretik, egitzetan ere etxutzen izkutenak, hortxe, zortean egiten egertu, 12 segundutan, eta nire eta egitze, 48 segundu, behar dute denboran, kontrako euskarri horretan pagoa jarri eta bat eta beste, bakoitzak ere bere lekue hartu beharko du ondolenen. Hau da, bitik eta... Bueno, aipatu bezala, pagoen borrori haini ella frontzarako prestatzen, eta segidan, hauxe bi talde berdea eta talde arroxa, eta desafioa egiko dute. Frontzan hasiko dien, ondorenen frontzan korte bana, eman beharko diete, ondorenen oskolak jarri eta kengu, 50 kiloko bolarekin. Ezagir, azkenen bi edo hiru altxaldi, bantxe galdetu gehiet azkenen, zenbat egingo dituzten. Hiru. Txingekin, 25 kiloko txingekin, bi plaza. Kizkiekin, 20 sagar biltzea izango da ondoren. Zakuarekin ere bi plaza, eta ondoren plazari hartzuri bana eman beharko diote bi korrikalariek. Ariketa hori 3 aldiz egingo dute,
itzulitara jokatuko da beraz. Gehiago luzatu gabe, prest baldin badia ja trontzan hastekok, bai? 3, 2, 1, egin! Agurtzane eta Ainoa, talde berrean, talde Arroxen Izaro eta Lorena. Korte bat, emango diote. Eta ondoren oskoletako emango diote erranegoa. Antxea enborrerdi baino gehiago moztuta, amaieratik nahiko gertu. Alde berdea zerbait aurretik ez dozeni joa. Oso parece, Euskal, oso parece. Ainoak eta Agurtzane errelegoa esku baltxan, eta errelegoa eman diote Pili Mendozari eta Pili hortxe oskolak hartzen. Eta Lorena eta Izaro, lanak amaitzen igertu. Eta talde berdea abantaiatxo ateratzen. Nere asidalako oskolak batzen. Eta trantzarekin, arrazotxen bat. Hortxe alaiz, Irastorza oskolak jartzen. Eta errelegoa Jara Otamendi. Eta hiru oskol, biltzeko falta. Maixo gordo, ne? Era hortxe Lur Fernandez Arriarekin eta Alaiz Ladaien txingekin. Lurrek errelegoa Maria Belenik eta txingekin. Hau ere kiroltasuna da, Beste taldeak lana egongi egiten hasi ez, gelditu. Lehia egon dedin. Eta bi taldeak ja kiskiekin, Ainitze eta Uxue. Hogei sagar batue, eta Uxuek errelegoa bain Aloinari, eta Ainitzek ere bai Garaziri, eta mitik aurrean. Lehenengo urduritasunaren lanak pixka bat kontua atzeratu baldin badute ere, lehiak ezin izan izan eta Ainoa. Kontu zor, estropuz egin gabe. Erakondu zen baztarretan. Eta Aider eta Leire. Talde Arroxa honetan aurretik zertxo bai. Eta bai trontza dauden lekuraino etorri beharko dute, trontzalari dauden lekuraino errelego ematea. 4 minutu eta 30 segundutan. Talde Arroxa 4 minutu eta 34 talde berdea. Juste! Juste! Laundu elkari, lasai! Juste! Lasai, laundu elkari! Lehenengo korten... Ezia, bera, ezia! Zuzen!
Zatu gora dela txoren moduan, baina hobeto. Taldeek ere. Segi. Segi jarraitu bazan. Segi, lasai. Venga. Serio. Agustan eta Inoa. Segi. Lorena. Serio. Segi, busca. Venga, serio. Segi. Talde berdeak erreleboa eman dio. Pilin, zara zida ja. Zuzen, tira. Oskola jartzen. Eusio. Gaurtio Lorena eta Izaro. Eusio. Etzigabe. Tira. Vale. Eta erreleboa. Araizi. Pilin ederi erreleboa eman. Eta jarretako oskolar. Itziari egin dio. Arraitze erreleboa Sarari eta eskolak intzen erreleboa Sara Gomezi eta 50 kiloko bolari 3 altxaldi ematen eta baita Gurte ere Sara erreleboa Araitzi Lurrere iruaren altxaldekin Oida erraztasuna ordean hoi Eta ariaren txikekin eta Araitzek erreleboa emango dio berehala usueri hasira iskiekin Sara rabiltzen baita Ainitze ere Eta Aloña Zakuarekin Eta erreleboa Maitaneri Ainitze Garaziri Zakuarekin Talde berdea Segundu batzuk aurretik Eta Inoa Aitan eta Inoa korrika bigarren itzulia amaitzen hirugarren eta azkenekoari ekin aurretik Aitanek ere leideri erreleboa eman eta Maider Eta Leirek erreleboa Gonzalari egin 8 minutu eta 21 segundu Venga, Gorri, jaitxiniko jorka dut, Eta 8 minutu eta 10 amaitu Talde Arraxak Eta hirugarren eta azken itzulian edo hirugarren eta azken kontan sartu dien Beraz, animatu Hola, Izaro eta Lorena hala Agurtzak eta Inoa Zapalako errezka Rontza lan hau Binegi hartu ezkeo apurtzeko alentzue Loriegi hartu ezkeo zurrak ezin Ez aurrera eta atzera mugitu Eta une honetan Arraxak aurrekin dira esango nuke Une honetan talde Arraxak aurrekin dira esango nuke Eta Alain, nor baino nor Azkeneko itzubin Alaitzi osko bakarra baldazaiola esango nuke Bilini bi Alde txikie eta dena Azkeneko kirol hori eta jokatuko da Baina oskola kentzen Sara eta nere Bi oskol geratzen zaizkio Sarari, nere hiru
Lurri, erregoa, eta berrogeita martilako bolari. Elduta, ekipio. Y al Chati Gómez Lurri, Sara que va a ir a la velocidad de hoy. Ari ondiba, arriba que yo ser. Eta ez dago hori, alaitzen da pelea bebe. Aria bebenek erreledoa. Hortxe azken sagarra. Nila estu da. Eta arenga garazi eta arenga. Zakuki. Eta esagaten du, baina nire ere probatu ez, zako egin eta esatu zegin gazta. Eta maile eta ondorengo erreledokin amaituko da, Joseba. Nire horriko nahi gatzeko. Eta azken itzuri da, dela airea, zita marra, zito finixerako, zita marra, Aino eta behi hartxe, eta tronka ikutzea, ozen da. Ikore ikutzea, eta nahi minutu egitea daudela. Eta jabe beroan, aman milionu eta iruna segundu. Elkarri eserkak, eta zorien zenderak galadenak, ez talako gutxiagorako. Hor talde berrek hasiak ezakun, keilu polituak, talde arroxakin. Askotan ikusten ez dut, horako lehiak dienen, baina ikuskizunak eskertu du. Eta kirol erakustaldi, eta kiroltasun erakustaldi ere bai. Zorionak, hogei kirolariei. Gehiago nahi dote eta ikon volumena gorputzek eskatzen degust, bai, martxa, ban, ban, txik, txiki, ban, buelta da bueltak eman, ban, akabu bako, dantzan, zelan mugitzen zaten gauaren erregina martxa. Etxelur Ariel Txakuz Zara Zormekin Ari altzak eskua zabaldu Nere Geldiazen
Apa izalo? Vean ere, vean, futbolista! Venga, Laiz. Venga, Belén. Venga, Meier. Venga, lucha. Azkenekoarek. Apa, venga, futbolista, de Mayón. Venga. Venga, Luska. Venga, Laiz. Venga, Laiz. Apa, Belén. Venga. Venga, Belén. Eso. Saludos. Agurtu, Maider, agurtu. Hementxe azken probak egiten eta bitarte honetan, esango dugu, Sara Gomez ere aizala prestatzen, gaurko egun ontako Ostarroako harri honi heltzeko ilusio ikeragarri egitean, baino, hortxe, aurreko harriarekin zazateko den bat edo sumatu eta ez da usartu, ez zailo komeni, eta mesede txago bero bat, Badakidalako ilusio berezik interpatzen izan da eta
Izaro hasiko zaigu. Prest? Hiru, bi, bat, egin! Ondetik. Lehenengoa antxa da. Hogeita hamar segundu pasa diren, bigarrengoari. Bigarrena. Onde bat, bi. Ia otxarri. Jose Ramonen aurku gintzuten. Zer erakutsi badurako honek. Akin zaudie da hirugarrena. Antxe binetu zerri, denbora bide pasata. Hiru altxaldi. Eta laugarren arekian. Izalo. Laugarren arekian. Laugarren arekian. Antxe minutu bat falta, 2 minutu igaro die. Este bide gina. Venga, va! Venga, bosarrena. Onde bat. Eta bosarrena. Erroi segundu falta. Venga, seigarrena. Ahí. Galtzaldi batetik beste gorputze nekatzen nola juzionan. Hortxe zeukela ematen zuen baino. Eta bakoitzak. Hainbeste pixu bizkar gainen dienen. Arraien esagaztume, arraien. Azken aurkuk eman. Konzentrazioa egoki edala astea ere garrantzitsu izaten dalako. Venga, hiru, bi, bat, egin!
segundo hasi dela. Eta bigarren ari egitea. Leire! Azkene, kolpe bat. Demoa badago, Leire. Bari minutu eta erdi geratzen zaio. Bea Leire, lasai hartu, lasai! Venga! Minutu bat falta. Hirugarren baterako zantzea ere badago. Konzentrazioa. Venga, hostia, venga, Leire, va! Hirugarren aurkatzen. Bukatu arte, Hiru minutu daitxe, txarrera bat. Nire zehaztu berentzat. Hori egiten ziren izatu berentzat jasotzen. Hori egiten da horreita. Aurretan erakusten. Bueno, hori bada, plaza hori beteta ikustea, ilusio guztikin etorri gea, eta, bueno, eskerrik asko zede nahi. Eta, bueno, ikusten zuen bezala, izeta gure errekasotzaile hobenetakoa, hoben ezatatik, hori da, hemen dako gure arten, txapela mordoa lortu juna, marka mordoa tausituna, apustu pilo bat, irabazituna, rekord Guinnessa irabazita aukena, azkenen 1 kiloko zilindrokin minutu baten 22 txaldinez bate laguntzai gabe, txapeldun handi bat, eta bueno, izeta denok ezautze deu, baina guk euki deu aukera Jose Ramon ezautzeko. Beha jasotzen jun harri haundik bezalako bihotza haundikin, launtzeko prest, zaldu ginen bereana 8 laun 11 laun, ikusi ziun, eskuko lajarrik esan ziun. Zuena jaso barra bezarria! Hor jarri ginen gu, bueno, bai, saiatuko, beha proko deu, edo... Eta, babida, sekula harri bat ez genuen jaso, sekula ez genuen arrexa ikuste genuen, beha kepetxako zen horretik, balaki nuen aterri ginen. Eta? Baina bide, eskuzabalik hartu ziun, bere denbora guztia hartu do, pazientzi guztia hartu do, zenbatan esan dion, atzea! Eta zuzen, arreia jasoten. Baina, egia da, aldon denbora guztia hartu do, pazientzi guztia hartu do, gaur erakutsi du hemen gure arten etorri intzaigu, gutzako plazer bat izan da, horako maixu bat eukitzea, eman diguzu segurtasune, lasaitasune, indarra, ondo neukita,
eta talde guztien partez, bihotzez, eskerrik asko Jose Ramon. Eta nola saltsa guztia basidona, ez da liberatzen Joseba. Saltsa guztia basidona, herrikirolak matxe dituna, eta gugan konfiatu dona edo gugan apostu egin dona. Joseba, irazuzta? Joseba Leal, enegatu herrimaia berrikirolak eta alkaiunekin, irita mar laro gaiume juntak zaizki urtero, tena dominatzen ju, gure baita 20 emakumekin ausartu da, eta animatu gaitu, eta gutzak hori Joseba plazer bat izan da zuki hartu zu denbora askotan entrenamentu, zortzita betan buko eta belarra moztea noa, ez dakiz zerta noa, beti azkenen toki bat hartu izan dezu gutzako guk algen dunen, eta asko ikasi dezuki, talde polit bat osatu deu, oso guztua ilusiokin ibili geha, eta igual etxa librauko, Igual zeitxingo deu, Joseba kontuz. Eta hoi, zuri baita eskerrik handina, gugati eman dezun guztigatik, indezun guztigatik, oso pozik ibili geha, eta txapela kentzeko lan hain dezu, baina gaur txapela jarri goize du. Hola, eskerrik asko Jose Ramon, eskerrik asko Joseba, eskerrik asko denoi, azken oparitxo bat ere bada, hau dena martxan jarri zuna eskertu dute, teknikan eta gauza guztitan aritu dana ere Jose Ramon ere eskertu dute, baina hemen zerbait dugu baldin bada izan da 20 edo 21 edo 22 edo kideko talde bat, eta taldeko kide izatea herriko beste emakumeekin ere normalen egiten zan talde hori egitea ere eskertu nahi izan da, zan, Maider? Eta orduan detailetxo bat ere badauke ezakitun da hon. Eta orduan, hori ere badalako ez da, ez kirola egitea bakarrik, taldetasun bat, aizpatasun bat kasu honetan esango dugu. Eta orduan, oroigarritxo bat ere prepatu dute Jorgek eta Maiderrek, eta Jorgek emango die banaka, taldeko kide guztiei, hau ere badalako, taldeak ere eskertzen, taldeak ere laguntzen durako, norberarengan sinisten, norberarengan konfiantza hartzen, norberarengan Google izatea dago, gure burun epaileik handinak, eta keiutxo hori egin nahi izan duna Maiderrek, taldekide guztiei honek adierazten du, hau kirolaz haratago doala, gauza gehiago ere badala, beste jende asko, familie, lana, bat eta beste, aurretik hartzen ditu, eta askorak gure burukin aztegea, eta talde honek balio izan du hauetako askontzako, ezta? Norbere buruari, denboratxo da dedikatu, talde honi, eta basari hori eman nosten, baina argazki kolektibo batik emango diegu amaiera. Eskerrik asko gertubatu zeaten guztioi, txalo bero bat zuei ere, eta badakizue, gaurko eguna luzea da, ez da amaitu.
Ez da...